Bajo basoan antxe bizi dira, solas eta jira dira. Potxokiak! Berrapatuko zaituzte, bai horixe! Egiten dutan azken gauza baldin bada ere! Inork ez du aukituko gure erriska, eta lasai bizi gara. Gure janari potxokik harriak jaten, gugauta eguna beste! Potxokiak. Sasi potxokia. Ez da inorogata sorginari ziria sartuta berearekin irteten, ez da potxokin azkagarri hoiek ere. Lotxatan utzi naute, domina magikoa ondatuta nire bederatzi bizietako bat kendu didate. Baina zorionez, beste zortzi ditut mendekua gauzatzeko, non nengoen, abai. Sago zaratz pixka bat. Apolistu pixka bat eta... Voila! Prestago! Potxokiei eta euren ondamendiari! Baina izan da, ene, baina zera izatxa falta zait. Arraioa, bat egin beharko dut. Ai, ene, ez da bat ere erraza izango. Ilarronek balioko du. Kolore pixkat emango diot, horatz, orain lika pixka bat. Eta kitxo, osatuta nago? Orain potxoki bat aurkitzea besterik ez dut behar, baina non, badakit endalarzelai batean, potxoki nazkagarri horiek erakartzen dituen usain gozoko leku nazkagarria baita. Ai, edertasuna ikustea beti da, txegina. Kaixoa dizkide! Ah, kaixo. Endalar pixka bat nahi? Ira, bapai, jakina! Izugarria da, izugarri ona esan nahi nuen! Aizu, ez zitzaizun gustatu potxoki aitaren atzoko potxokitzea? Bai, gustatuko ez zitzaidan ba, ze demontretaz ari da ordea? Tira, hobe dugu erriskara itzuli. Erriskara, horra seiritzi nahi nuen nik ere. Norbere tokian, erne? Ara, potxoki festa ospatzeko ordua da. Eta niretzat mendekua ospatzekoa. Geldi hor, potxoki, nora zoaz? Tira, ni zera egitera. Itzuli lerrora, ospakizuna astera doa. Ongi potxokiok, aurrera. Ez badakizu ere, bafadaka ari zara. Benetan? Hobe duzu hemendik aldegitea, arazoak sortzeari utzi arte. Arazoak sortzeari utzi, hasi besterik enaiz egin. Gaizki, baina sustrai pozoitzu bate gauzak asko bizituko ditu. Zopa prest dago! Afaltzera!
Gosez amorratzen nago. Baita ni ere. Gorrotu dut gosea. Onde gizuela. Probatu behar. Oh, ez, eskerrik asko. Ez dut goze handirik. Eragin moteleko pozoia izango da. Ziur altzaudete ondo zaudetela. Bai, umen ozen erratzen da, bai. Egia esan behar baldin badazuk eskatzen gaituzun. Oso urduri zaude. Eta ez duzu ezer jan. Zabaldua hoa. Ez, mesedez. Pozoi gutxiko dieta ari naiz egiten. Alegia, uste dut aire kutsatua behar dudala. Ze gertatu den jakin behar dut. Arropa zikinak! Ai, hauzori gaitza! Baina harrapatuko ditut orain dik, bai hori ise! Egin dezaket zubi honetan arazoak sortzeko. Bafati, ez ustekoa dut zuretzat. Niretzat, baina zer dela ta? Zergatik egin didazu hori, inozoa, ikusiko duzu. Itxaron, ideia bikaina ekarri dit gogora. Ene potxoki maiteok, une garrantzitsua da hau. Zuen lan gogorrari esker, egin ahal izan dugu bestaldera pasatzen lagunduko digun artelan hau. Koteraino nago jadanik potxoki hitza entzuteaz. Eta orain denok itxaroten geunden momentua. Ze pikutara, memelo urdinak! La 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 Salbatuko zaitut! Lagundu! Lagundu, mesedez! Lagundu! Eutsi soka honi indartxu! Ea potxokiok tira! Tira gogor! Ondo altzaudete! Lasai hartu hori! Lasai ez da, lasai duzetezte! Zerk leherrara ziote duzu bia! Berri txarra ditut zuentzat, potxokiok. Gaurko zubiko istripua, ez da istripua izan. Ze? Traidore bat dago gure artean. Traidore bat, zeinek egin zezakeen horrelako posible, traidore bat! Hau arriskutsu ari da bihurtzen. Hobedut nire mendekua beste nonbait antolatu. Lai! Kantxo, norbaitek izatxa galdu du. Nirea ez da behintzat. Potxoki aita, zure izatxa alda. Izatxa? Horain ulertzen dut gure artean sasi potxoki bat dago. Eman buelta. Au! Zergatik egin didazu hori? Sasi potxokia izan bazina etzen nuen garrasi egingo. Bizkor deitu bestei. Badakit, gaur gauean denak lo dauden bitartean, herria erreko dut. Zatoz, Bafati, potxokietak zerbait garrantzitsua esan behar digu. Potxokiok, iruzurti batugu gure artean, gezurretako izatxa duena. Zurea benetako alda? Zasi potxoki altzara. Niretako potxoki altzara. Haune une izatxa da, zgeli. Aizu, Bafati, eman bueltan. Kendu paretik! Kendu paretik! Gelitu hori sasi potxokia da!
Sasi pollo... Zatozona! Ziruzo dielako! Irten horti! Eta bizkor gainera! Horain ikusiko dudun dira! Nor zara zu? Ogata nahi, sorgin maltzur, baina xarmagarria! Normaltasunera itzuliko nauen edabea prestatzen ari naiz. Orduan denok zapaldu eta akabatuko zaituztet! Bizkorratea eraitsi behar dugu! Beste apoliztu pixka bat eta... Prestago! Berandu egida! Orain neureak zarete izakitxo urdinok. Oh, itxaron pixka bat, hazi egin zarete. Ez, zeu txikitu zara. Alde nire ondotik. Oh. Atzeman dezagun, ies egin baino lehen. Itxaron, den-dena azalduko dizuet. Esan dako oie guztiak ez ditut benetan esan. Txantxetan ari nintzen, nik zera zuetako bat izan nahi nuen. Ez aldio zue sinisten zuen izeba hogatari. Ez! Entzun, ezin aldugu hau eztabaidatu hasta perre silbero pixka bat eta galletatxo buztintxu bat zuen aurrean. Horixe egin behar genuke. Edo agian ez genuke egin behar. Tira, hogata, iritsi gara azkenera. Ez, mesedez, ez duzuen nire bafadarik entzungo zuen erriskan. Benetan. Itzazu marra hau zeharkatu zorgin endreda makila, ospa hemendik. Eta orain duzun tamaina, izan dadila portaera hobetzeko ikasbidea. Eskerrik asko. Mil esker. Ez dute nire azken hitza entzun. Oraindik bizi asko ditut eta ordainduko didazue. Bai horixe. Tra la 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 la. Potxoki aurra. Ia prestego, Azrael. Ona hemen, Azrael, nire geinu maltzurraren azken emaitza. Potxoki kexati horiek ezingo zioteko ni aurre egin. Aristia, potxokiei ziria sartzeko lekua proposa. Orain, pixka bat hemendik... Ene, aur baten negarra diruti, baina nolatan dago aur bat basoan. Ene jainkoa, potxoki aur bat. Baina autobusetik atera zarazu, ziur goseak amorratzen zaudela. Etxera eraman eta potxoki masustatzukua emango dizut. Juhu, begira! Begira ze aurkitu dudan basoan! Potxoki aur bat? Nondik etortzen dira potxoki aurrak, eh? Potxoki aurrak etortzen dira... zentzurik gabeko galdera da hori! Ez alda munduko gauzarik politena! Polita? Nista polita. Ados nago egia esateko itxusia da. Ez da itxusia, jakintxu. Aparteko itxura du besterik ez. Bai, ez da ni bezain ederra. Baina tira, onartu beharra dut aparteko itxura duela. Nik uste dut oso ederra dela eta opari bat egingo diot. Oparia esan duzu, eh? Masusta marmelada ekarriko diot. Ta nik buruzi bat! Nik loreak bilduko ditut. Gorrotu ditut potxoki aurrak!
kutsi kutsi ku. Zatoz, potxoki aurra lotarako hortua da. Potxoki masusta zukua prestatuko dizut. Potxoki masusta zukua? Kaixo, potxoki aurra, begira segindu dan zuretzat, polita ez da? Ze askatxoan egizulo, nikulukatuz gozo-gozo. Ez negarrik egin mesedez, abiadura handituko dizu, Tongi. Kaixo, potxoki aurra! Ez zitut gertitu! Tarta bat aurraren zat! Kontuz! Madarikatu horrek zergatik! Tira! Ikusten alduzu, gustatu egintzaio! Ez dakit zergatik, baina aurra hau ezagun egiten zait. Zergatik ote da. Kutsiku? Ena zazukitu erekin! Tira! Agian gogoratuko dut. Guazen marmarti aurrak lo egin behar du. Zerari zara idaten? Ez! Ziote da hau! Pozoi usainatu eta hor gaixoak iedan zuen! Burua inalakoa! Ez era... Kuku! Potxoki aurrak, honik ez dio ezer... Potxoki aurrai buruz... Asentzio belarra! Honekin betiko itxura berreskuratuko dut berehala! Zer? Norbait alda bilor! Ze gertatzen da hemen! Ikus dezagun! Nork egin ote duna asmaz hau, ez aldut itxi armairu hau! Horra, orain bai! Beste zerbait pentsatu beharko, zer da hori? Kaktus petrifikus arraroa! Beste ideia maltzur bat bururatu zait. Egunon, Kaskarin. Ez aldi da zuentzun. Egunon esan dizut. Oso gauza itxusia da. Ez egun... Kaskarin? Bat! Bi! Iru! Ibaldak izu ze gertatu zaien Kaskarini eta jakintxuri harrizko! Ui! Bihurtu dira! Ze gertatzen da hemen? Ez dakit, baina ez dut niri gertatzerik nahi! Niri inspirazioa piztu dit, oda bat harri bihurtzeari. Muinoa izetxu batean nengoela? Izenburu aldatuko dut, oda bat ies egiteari! Zer duzu, potxokina? Izugarria da! Potxoki guztiak harri bihurtu dira! Harri? Ez da posible, eta potxoki aurra! Ez dakit, ezin dut aurkitu! Arazoaren mamira iritsi behar dugu! Potxoki gaixoak! Guazen laborategira, sendagaia aurkitu behar dut! Arraioa! Norbait izan da hemen! Nire kaktus petrifikusa! Hori da harri bihurtu dituena, baina nork erabili du. Gorroto ditut harrizko potxokiak. Eta kontrolik gabeko orgatxoak! Zer dugu orain?
Martxa honetan, urteak beharko ditut denak harri bihurtzeko. Zerbait egin behar dut denak leherrerazteko. Hori da, leherrerazi egingo ditut. Lasterri hau, hauts pila besterik ez da izango. Zazpiak puntuan, eguzki azkeneko aldiz ezkutatuko da potxokin azkagarri hauentzat. Potxoki aurra! Non zaude? Neska mutur luze hori berriro! Potxoki aurra! Zeitan da hori? Potxoki aurra, zertan ari zara? Ez zuen potxoki erriska, txiki-txiki egin nahian. Gargamel! Ni banoa hemen di... Honekin nahikoa izango da. Potxoki aita, aurra falta da. Ezin dugu inon aurkitu. Hauxe aurkitu dugu. Nik susmatzen nuena, potxoki aurra da erruduna. Aurra besterik ez da ta. Hori ez da aurra, hori Gargamel da. Gargamel! Oh! Denei iritsi altzaie antidotoa. Hala uste dut, potxoki aita. Laster izan behar du. Entzun alduzue hori. Aurra Gargamel omen da. Nola izango da ba, Gargamel, nik ezin dut zinetxe. Oda bat, arri bihurtzeari. Nagi, potxoki aita! Aurrak bomba batu, potxoki aita. Bomba bat? Aurrak bomba duela? Eta... Putzuan dago. Badoa! Beste segundu batzuk eta kitxo! Akabo! Iru, bi, bat eta kitxo! Zegertatu zaio bomba horri! Arraioa! Nondako bomba? Gorrotu ditut, potxokiak! Agur, Gargamel, agur! Tira, itzuli naiz etxera. Ez adi hurbildu, katu baboa! Ez, ez! Azrael tontolapikoa, ni nauk, Gargamel! Txantxetan dela! Hor dago nire antidotoa. Nori begirago! Nola usartu aiz niri erasotzera katutxatxu hori? Aztu ati. Kutxien ez tiat potxokin azkagarri hoien itxurarik. Hau duk lotza, hau? Nun gorde ote ditut zorte txarraren kutxunak? Zin ditut aurkitu, ziur nago hemen utzi ditut dala. Nun... Hahahaha!